Bueno, orka, sorionak, atzoko garaipenatik. Zein izan zen atzoko estropako giltza, irabazteko giltza? Nik uste de bigarre largo izan zela. Ziago batik, lehenengo ziago batik atea eta ondarri bila gaitazizkigun eta urdari bila gaitazizkigun lau bost segundu horiek rekuperatzia eta buru hartzia nik uste de klabi izan zela. Eta hor, arroletak egukizuen papela importante izan zen, behar jagatazulako garra hori, ikustezulako baginala, eta azkenen patroia egitzeitu estropa guztin, baina arroletak behar jene esfortzua jartze guenen eta azaleratze guenen igerrita eta atzo igerri zen eta banderako goleik izan zen. Atzo itxas baldintzak nahiko bihurrik ikustezioan telebistan, ez dakit patrontzako eta egun erresa izan altzan, o ez dakit? Bai, hori patronen arabera izatea o ekipoen arabera izatea. Gu, oman, ni behintzat hori joan abilaren azkeneko bi urte eta behintzat itxas baldintzak pixkatu okertu dianen nahiko komodo bilatu izan geha uretan, eta aurten igual estepsioa izan da, baina estropatxukunak izan dite ur moitutan eta atzokoa ba, kondizio nahiko exigentek izatea normalen bermeon trabeskako olatua, atzo aiziere bazan, eta olatua ba, popatik sartze zan baino kostautik ganta, eta nahiko exigentia zan, eta nik uste de mutilak ikizten lan hain zuela, eta ba, beste bine bandera erazik. Gaur bigarren? Bai, pena hori. Liga bukatzeko atzo kosiek ingatu ginean, irabazita ez dakit, alibillo bat ez dut esango, baina kontxa eta gero Bermeon irabaztia oso zaila da. Ni kontxa irabazita Bermeon irabaztia aukeraukiet, baina ez beti. Eta bakit irabaztia ez zaila dan, kontxa eta gero, porque dano punta negatu gara, eta hoi Donostiako klasika bat esango ginen, dala. Turra jogatuta gero Donostiako klasika etorri, eta turren ondo bilidanak klasikan ondo bitzea, ba, Bermeon iguala pasatzea, turren ondo bilidanak, zean, kontxa ondo bilidanak Bermeon ondo biltze dira eta guk demostratu ginen kontxan bigarren igandean azkarren anpare ibiltzeko ginela eta atzo aurkari gogorrenan kontra ba, irabaztea lortu ginen eta oso guztua eta gaur ba, gogorrekin gatu geha banderan goze puntu horrekin ba, azte buru tope-topeko bat lortzeko baino estropa peleatu bat oso ondo eraman deuna eta guztuak gatzeko munkua. Denboaldia bukatu da, goizegi da balorazio orokor batiteko, ze zentzazio gingatu zea? Bueno, atzo bandera ere bazita zentzazio agriduze esatean bezala. Gehiago nahi genunan esperuan, udara baik unola jundan, nahi baino bandera gutxigo, behintzat ni behintzat personalmente uste nuna baino gutxigo irabaziteu eta alderdi hortatik gane triste ez dut esango baino gozo horrekin gatu geha. Eta nik uste de inditeun, nik uste guain behintzate otzian pentsatuta, zuk esan desu mesela beruan zaila da, baino otzian pentsatuta inditeun fallok eta inditeun zehoiek zehatuta konklusio horiek atea eta nik uste de urrengo temporadetako balio berdigula falloetatik ikasteko. Eta temporada hobiak botatzeko. Ba, eskerrik asko, Gorka. Oidek. Gozatu, oin. Oidek. Atxedena. Eskerrik asko.